Ongi etorriak Zubiarte saiore euskara izanen da saio honetako ardatza, arlo ezberdinetako pertsoneiekin egoteko aukera izanen dugu, elkarrizketa ezberdinak eginen ditugu euskaldunen mundua hobe ezagutzeko. Bertso kontuekin jarraituko dugu gaurko saioan, Lore Arburua Bertsozale elkarteko kidearekin egoteko aukera izango dugu gaurkoan. Zer filosofia duzu euskara erakustean? Euskara irakastean, gehien bat saiatzen gara, ni behintzat eta orokorrean hemen euskaltegian, saiatzen gara ikasleak motibatzen eta pozik egon daitezen eta gustora pasatzen, eta hori da gutxi gora bera gure filosofia, haiek nolabait haien etxe sentitzea eta hemen gustora sentitzea ikasleak, ze azken finean ikasleak lanetik datoz asko, etxeko lanak, ez dakize, gauza eta beste, eta orduan, kosta egiten zaila askotan etortzea, orduan, saiatzen gara hemen giro atsegin bat sortzen, eta haiek ere beti ere txalotzen, askotan zuzentzen ditugu, baina askotan jakin behar dugu ere, haiek txalotzen, motibatzen, eta orduan hori gutxi gora bera. Metodologia hemen euskaltegian oso argi dugu irakasle gehienok, eta metodologia nolabait da ikasleek hitz egitea beti ere. Ikasleek hitz egitea, haiek sortzea, lehen urratsetan zaila da haiek sortzea, baina bilatzen duguna beti da errepikapenaren bidez baldin bada, o beste ozeinen moduz, baina haiek hitz egitea, beti hitz egitea. Normalean ez diegu, gehien bat B mailetan ez diegu apunterik ematen, ez diegu apunterik hartzen uzten ere, hitz egin eta hitz egin besterik ez dugu egiten euskaltegian, belarritik sartzen zaie euskara, hala uste duguk, eta hortan tematzen gara, eta errepikapena asko erabiltzen dugu, ikasleek gehien bat hori hasierako maila horietan gutxi dakitenez, ematen diegu informazioa eta haiek errepikatu egiten dute, eta hori da gure metodologia, errepikapena eta ikasleek hitz egitea, eguneroko egoeratan jartzea, espresio berriak ikastea, ez diegu horren besteko garrantziarik ematen, gehien bat hasieran zuzentasun gramatikal delako bati, eta aditz taulak ikasteari, eta alako askori beste ikaskuntza prozesu eta eredutan ematen zaiona. Hemen horri hasieran behintzat, gero goi mailetan eman behar zaio, baina hasieran ez zaio inolako garrantziarik ematen, alako taulei eta ikasten dugu hitz eginez, eta hori da hemengo metodologia gutxi gora era. Zaila da euskara irakastea? Zaila euskara irakastea, ez dakit, zaila... askotan zaila ikastea, igual dirudi dela, ikaslek hala diote, baina, irakastea, gauza zailak eta ez horren zailak ditu, askotan, duen gauzarik zailena izaten da, askotan ikasleak ezagutu behar ditugula, eta askotan nolabaiteko psikologo lanetan sartu behar garela, eta orduan hori askotan ikasle bakoitza desberdina da, eta dene dituzte egun onak eta egun txarrak, orduan askotan jakin behar duzu, nondik sartu, ariketa batek balio duen, egun baterako, persona atendako, bestearendako. Zaila da askotan hori taldea bera ongi ezagutzea, hasieran gehien bat, ezagutu behar dituzu ongi, eta jakin behar duzu bakoitzari nondik sartu, bakoitzak zenolako egun duen, gogorik duen, egun hortan gauza bat egiteko, bestea egiteko, orduan, baina hola orokorren ez nuke esango lan zaila denik, euskaraz hitz egiten dugu eta hitz eginarazten saiatzen gara eta ongi pasatzen dugu, nik izugarri disfrutatzen dut lan hau, beraz, lan zaila denik ez nuke esango, lan zailagoak badirela esango nuke. Izugarriarekin. Bai, motivazioa hezkuntzaren beste hainbat alorretan agian landu beharreko
zerbait da, baina esango nuke hemen euskaltegian ez dagoela landu beharrik inondik inora. Oso motibaturik datoz ikasleak eta horregatik agian lehendik esan dizut izugarri disfrutatzen duela honetan, agian hori arrazoi nagusia izan daiteke, oso motibaturik etortzen dira, euskara jaso nahi dute, ikasi nahi dute, ikasitakoa praktikan jarri nahi dute, asteburuan emandako gertaeraren bat edo ekartzen dizute astelenean, aurrekoan hau erabili nuen, ongi erabili nuen, gaizki erabili nuen, zuzentzea nahi dute, ikasi nahi dute, informazio berria nahi dute, izugarria da. Ikasleen motivazioa orokorrean, gehienetan salbuespenak beti daude, baina orokorrean hemen euskaltegian izan ditudan ikasleekin dakarten motivazioa izugarria da. Zenbat denbora behar da euskara ikasteko, modu normal batean euskaltegira etorriz? Zenbat denbora? Bueno, ez dakit ikusi beharko. Lehen esan bezala ikasle bakoitza mundu bat da. Baina denbora, nik esanen nuke, hasteko maiztasunaz edo esanen nuke, astean 6 ordutik gora gutxienez etorri behar dela. Azken urtetan eta eskaini izan dira, klaseak hortik beherakoak, eta badira ikastaroak hortik behera, eta baina nik esan nuke, gehien bat lehen urrats horietan, euskara ikasten hasten diren horietan, 6 ordutik gora, 6 ordu ere zaitorren besteko iruditzen, hortik gora behar dutela euskara ikasten hasteko. Lehen BE maila horietan 6 ordutik bera eginez gero astean, ez dakit, nik uste dut hortik gora behar dela euskara ikasteko. Eta denboraz urtez ari bazara, mundu bat da, ikasle bakoitza, ez dakit, hemen daude 6-7 urtean ederkitze egiten dutenak, eta baditugu ere hemen urteak eta urteak daramatzatenak, eta hemen segitzen dutenak. Ikasle bakoitza, bakoitzaren baldintzak, ikasle bakoitzaren inguruak ere eragin handia du, ze gero hemen, goi maila batera, euskara maila desente batera iristean, behar dutena ere euskaltegiaz, eskolaz gain, inguruarekin, eta hemendik kanpo euskaraz hitz egitea da. Orduan, hemendik kanpo euskaraz hitz egiten duenak, aurrera pauso izugarriak egite ditu eta nabari da, baina hemendik kanpo euskaraz hitz egiterik ez duenak eta hitz egiten ez duenak, gero zailtasuna ditu aurrera egiteko maila batera iristean, hortik aurrera egitea zaila da. Zeintzuk izaten dira ikasleen beldur eta zailtasun handienak? Ikasleen beldurrak, izugarria da ikasleek euskaltegi barruan duten jarrera euskararekiko eta hitz egiten duten modua eta zer, eta gero euskaltegitik kanpo sortzen duten harresi modukoa izugarria. Oso zaila da harresi hori gainditzea, nola egiteko beldur moduko bat dute, eta oso zaila egiten zaie harresi moduko hori gainditzea. Hemen klasean gaudela izugarri ongi hitz egin dezake batek, eta gero euskaltegitik atera eta kosta egiten zaie pauso hori ematea, kanpoko jendearekin, tabernari batekin edo zeinekin, jende euskaldunarekin euskaraz hitz egitea, izugarri kostatzen zaie, ez dakit, akatsak egitea diren haien beldurra edo ez ulertzea edo ez ulertaraztea esan nahi dutena, ez dakit ongi zein den bakoitzaren beldurra, baina egia da denek harresi bat sortzen dutela hor eta irakasleontzat zaila dela hori gainditzen irakastea. Bai. Eta gehien posten diena? Gehien posten diena, bakoitzari gauza bat izanen da, baina ez dakit orokorrean euskara ikasten ari direla, izugarri posten die, eta behintzat hala
Hala, esan dit ikasle askok, euskaltegira etortzea bera da, kasu askotan. Euskaltegira oso pozik etortzen dira eta askotan gune eroso hori topatzen dute euskaltegian eta euskaraz aritzen dira eta ikasitako hori guztia praktikatzen dute eta hemen orokorrean oso eroso egoten dira. Orduan, nik uste dut oso pozik egoten direla hemen klasean, barruan. Gero asko pozten dira afariak egiten ditugunean eta bintxotan eta izugarri pozten dira eta 3., 4. garagardotik aurrera ere gehiago, baina hemen orokorrean esango nuke euskaltegira etortzea bera. Asko pozten dira. Ze mezu bidaltzen diezu euskara ikasten ari direnei? Oso argi dut mezua. Ez dezatela amorerik eman, jarrai dezaten, segituz gero ikasiko dutela eta ederkitze egin dutela, posible dela, eta mesedez egin dezatela euskaraz kalean, ez euskaltegian bakarrik. Kalean erabil dezatela, euskaraz bizi daitezela, Nafarroa euskaldun bat lortzeko bide bakarra da eta. Euskaraz bizi daitezen, hemendik kanpo, lehenengo hitza euskaraz egin dezaten, eta saia daitezen euskaraz bizitzen. Eta ez dezaten sekula santan utzi euskaltegia, segi daitezen merezi du eta. Eta ez dakitenei, leloren bat? Leloren bat ez dakitenei. Leloren bat. Ez dakitenei esango nieke euskaldun izateko lehenengo baldintza euskara jakitea dela. Orduan, bere burua euskaldun sentitzen duen horrek euskara ikasten hasi beharko lukeela. Eta lelo bat, ez dakit lelo bat. Euskal Herrian euskaraz Euskorriren kanta bera lelo bat da, osorik. Hasieratik arte oso polita. Hartuko nuke kanta hortako ze Euskal Herri litzake bere hizkuntza galtzen duena. Ez aldakigu euskara dela euskaldun egiten gaituena. Eta bestela askotan irakurri dudan lelo bat, botako dut amaitzeko bai. Eta pankarta askotan eta irakurria eta toki askotan irakurria da. Eta zera da, ez dakizu zeinen polita den zu euskaraz entzutea. Inaka jartzko zarete eta egunkaria aztertu behar duzue. Bai, zaharrak dira, egunkari zaharrak dira, baina berdin da. Bai? Euskaldunok erreza dugu egunkari aukeratzeko orduan bakarra dagoelako euskeraz, noski. Orduan zorionez nahikoa atalditu eta denetariko informazioa ematen saiatzen da, bai? Azter ditzagun zein ataldituen eta nolakoa den. Hemen jartzen du launaka jartzeko, baina binaka jarri zaituzte eta zuzen ere gehiago hitz egin dezazuen zuen artean, bale? Orduan, taldetxo bakoitzak, bikote bakoitzak, atal bat izanen du. Aukeratu zuek. Emango dizuet minutu bat, atal bat aukeratzeko. Edo munduko berriak, edo hurbileko berriak, edo kirolak, edo gizartea, edo gogoraldia. Aukeratu atal bat. Minutu batean. Atal bat aukeratu behar dut. Juancho, hori. Ordena da, hor diga. Juancho izango zen oinordekoa. Bai, Juancho geratu zen oso unkituta, claro, irakurri zuenean hori, geratu zen oso unkituta. Eta bonizion berea, Marcelina eta Josebe babestea. Eta zerbait gertatzen bazizaion Juantxori, oinordekoa izango zen Victor. Umea. Eta jarri zen Juantxoren eta Mariren semea. Izango zen oinordekoa.
Eta horrela bukatzen da. Baina momentu horretan geratzen. Victor, Juantxoren eta Mariren semea. Eta Juantxok etzekien, bai, susmatzen zuen bere semea izan litekela, baina etzekien zio. Hombre, ziur. Niko itxua, ez da? Ziur, baina, bueno, orain jaba, pasen ziur. Claro, geratu zen oso unkituta. Eta joan zen negar egitera, edo. Ez gainera onartu zuen Juantxo iloba zela. Eta gero jarri zuen, eta Bai. bestera Juantxo ez baldin bada, orduan nire biloba bitxok izango zela. Bai. Pues hori. Portatu. Oso ongi. Garbitu eta... Bukaera oso polita. Zer itzule, pues igual... Ez que esan jarri zuen hiltzela landesetan, baina esan, ez dakigu... Pues hori. Ez da horretzen. Momentuz. Edo hil, joan zen... Autorea jaldo. Joan zen... Baliteke. Agian agertzen da. Eskontza, Mari eta Asanen eskontza ez zen legezkoa. Ez zen inon agertzen hori eskontza hori izan zela. Momentu batean agertzen da, nola esaten, pues bueno, pues agian geratzen da bidea libre Joantorekin Eskontzeko. Ez, agertzen da hori. Baiek, nola, claro, eskontza izan zen, apaiz iardoki zaile batekin, ez zen ofizialki, ez zuten jartzen dator, eskontzaren datok erregistroan. Ez zen da momentu bat, suposatzen du, pues hori, libre du, san agertzen ez bada, pues... Zan agertzen ez bada, libre, eta agertzen bada ere, libre ere bai. Ezkontza hori ofiziala ez da. Baina momentu horreto agertzen da pelikularen hoberena bezala, hobea bezala, ez. Laguntzera beste batekin ez pensatu zuen san agertzen ez bada, pues, bueno, auskalo pensatzen zer egingo luke. Pues, alde batetik posible zen joatea Dominikerekin kostaldera arrantza egitera, ala hartuko du bidai bat itxaso artea eta, bueno, beste mundura ezagutzera, ala Garziarekin, ala beste posibilitatea Garzia piratarekin joatea Lizunia gara. Baina bai hori usten garbi, san agertzen bada, hori ez nahiz ezer pintatzen. Bueno, hori esaten du, claro, Victor bere semea zela jakin baino lehen. Eta beste, pensatzen du, auskalo san hil zen, deportatu zen bitartean, ala desagertu den. Desagertu bere burua, pues bueno... Bere buruaz beste egin duen? Ez, hori, ez. Beste lekura joan eta bidea libre usteko Joantori. Joder. Eta hori... Zenbat pesatzen dut, Horrible da, bai. Baina gezan, Juantxoren dauka seme bat, Victor, Juantxoren semea dela? Bai. Testamentuan. Testamentuan. Ez, lehen baita. Horregatik agindu zion eskontzea. Sani... Susmoa dauka. Ez, Sani agindu Bai. Marinekin eskontzea, horregatik. Hori konturatzeagatik? Sekielako, bai, Gexanek betuan, jakin zuenean Maria urgun zegoela bazekien Juantxorena zela. Eta horregatik, Juantxok aldegin zuenean, Mariri ere babesa emateko semeari Xani agindu zion eskontzea, Marirekin. Gesaneren agindua. Orduan Gexanek aldez aurretik bazekien.
Txangora joango zara ez da, Julio? Txangora. Ie, ez. Ia, agertzen ba naizen, baina, segun asuntuak. Forma hauek, sistemakoak eta nork sistemako aditzekin erabiltzen diren formak, eta alde batetik erabiltzen dugu, erabiltzen dugu, noiz. Zertarako erantzuten dugunean, ez da? Adibidez, esaldi bat emango didazue? Venga, bota. Eta esaldi nagusia? Zertarako balio. Sua pizteko esan duzue, bai? Edo, egunkariak balio du, sua, piz, dezan, nork? Mikel. Mikelek? Mikelek? Bai? La erabiltzen dugu noiz? Aginduak emateko, bai? Adibidez? Te he dicho que abras la ventana. Nola esaten dugu hori? Esan dituz, ireki... Dezala. Ireki dezala. Dezazula. Leioa ireki dezazula. Bai? Gero beste batzuk adibidez. Bueno, joan zaitez ogia erostera. Peio joan. Dadila. Bai. Hemen kontuan hartu behar dugu esan aditza dagoela eta, bai, beraz, konpletiboa da. Nik esaten baldin badut, nik esan dut eguraldi ona egingo duela. Orduan, la hori ere subjuntiboan agertuko da. Nik esan dizut leioa ireki dezazula. Bai? Eta gero, aginduak peio joan dadila. Joan zaite ez hori erostera. Ni ez. Ni naiz joango. Peio joan dadila. Baina geure buruari agindu bat eman behar diogunean, zer esaten dugu? Nola erabiltzen dugu? Ez taberna batean gaude eta denok joan behar dugu beste taberna batera. Eta zer esaten dugu? Guazen. Guazen. Hau agindua da, bai? Baina lehenengo pertsonari. Lehenengo pertsonari ematen diogu. Edo esaten dugunean, supongamos que hori nola esaten, nola erabiltzen dugu. Demagun? Oso ongi. Demagun, edo beste forma batez? Supongamos que suposa zer? Suposa dezagun. Suposa dezagun. Bai? Beno, honela erabiltzen da, Bale? Zertarako eta agindua lehenengo pertsona, ene, erabiliko dugu subjuntiboan, eta gero aginduak direnean edo esaldi konpletiboak direnean, la jartzen dugu subjuntiboan. Ez dago besterik. Eta gutxi erabiltzen da euskeraz subjuntiboan, bai?
Gaztelaniaz askoz gehiago erabiltzen da, baina jakin behar dugu. Azken orrialdean, 12. orrialdean, badituzu ariketa batzuk egiteko. Hauek etxerako lana, bale? Ariketa hauek egin etxean, eta hurrengo egunean zuzenduko dugu. Ariketa hau. Bai? Baina badakizu nola idatzi behar duzuen hau? Ez nadila enterani. Ez nadila enterani, trampa egiten duzuela, Bai? Beno, beste gauza bat egin dugu. Ze pozik gauden. Txango, 8:30 Decatlonen. Guzazpi eta espeut beste geletatik 4 bat lagunero etortzea. Beraz, 3 autotan erraz joango gara, bai? Eta importantena hori, 8:30 Decatlonen eta orduan autoak banatuko dutela. Edo gu banatuko gara 3 autotan. Eta gero buelta, presa handia dutenak bueltatzeko, ez dakit, hau da, alzate ikusi ondoren, batzuk itzuliko dira eta beste batzuk geldituko gara merendua edo egitera. Zarara jo, bueno, Baionan... Bukerman eta batez ere lantzen duguna da zertaz, deklinagire kasua, normalean az edo ez edo zeta jartzen ditugula, atzizki horiek, bai? Nik hitz egin dut txakurrei buruz, txakurrez, plurala, txakurrez hitz egin dut. Edo nire katuari buruz, nire katuaz, singularra, nire katuaz hitz egin dut. Edo nik, politikaz hitz egiten dut, bai, politikari buruz, politikaz hitz egiten dut. Baina gero, atzizkiak hartzen ditu honek, galdetzen dugunean, nortaz hitz egiten ari zara? Edo zertaz jakin duzu eguraldi txarra egingo duela? Edo gero erakuslekin hauetaz, horietaz, honetaz, eta gero izen ordainekin, nitaz, zutaz, oroitu naiz, gutaz oroituko dira, horiek bakarrik. Bai? Hori batez hitz egiten du. Eta gero baita ere esaten du eraman aditza asko erabiltzen dugula euskeraz, gehiegi. Adibidez, gaztelanez esaten dugu, eske me llevo muy mal con mi madre, nola esaten da euskeraz? Konpondu. Gaizki konpontzen naiz. Gaizki konpontzen naiz edo gaizki moldatzen naiz. Oda, euskerak baditu beste aditz batzuk eraman hori bera ez erabiltzeko eta guk erabili behar ditugu. Bai, orduan beno, ikusiko dugu, non dago, hemen. German sarean. Zer ari zara irakurtzen aitzi behar? Financial Times? Nolatan erosi duzu egunkari hori? Astuna da eta? Bueno, munduko krisiari eta zerreko istibioi buruzko informazio serio dakar honek. Nahi informazio hona irakurtzea goza ez Ikerman. Niri ere, bai, baina badira informatuta egoteko modu hobeak eta modernoagoak. Ni ez naiz bat ere fio egunkarietan. Ez da nire, horrexegatik erosten eta atzerriko egunkario bat, aditu serioagoak idazten dute hemen. Aditu serioagoak, aditu eta zere... Ez naiz bat ere fidatzen, berri lapiko hutsak dira. Era, Kerman, egunkari hauetan lehen mailako diplomatiko, ekonomista eta politiko idazten dute. Ondotxo dakit ezertaz egin. Nik ez daukat oso iritzi ona, zeure ekonomista. Beraiek sartu gaituzte krisi
krisialdi honetan? Puntu asko ze komplexuagoa da, Kerman. Politikari hor tartea sartzen da. Politikariak ere antzeko. Gezur bat bestearen atzetik botatzen dute. Begira, hemen gatazkalekuan bertan bizi diren diplomatikoak idazten dute. Lehen eskuko informazioa daukate. Diplomatiko ez berriz ezer gutxi dakit. Zergatik fidatu behar naiz beraiek. Bueno, orduan esango jazu zein zure informazio iturria, nola jotzen duzu atzerriko gatazka bati buruzko informazioa jaso nahi dezunen. Twitterrera zure egunkari horiek zaharkituta daude erabat. Dinosauro hutsak dira, politikari, diplomatiko eta ekonomista horiek. Hemen daude gaur egungo iritzi liderrak. Twitterren, mesedez, Kerman. Begira, mezu bat bidali berri du David Bustamante, Libiako gatazkataz ari da. Hau bai, serioa. Nahikoa Kontuz ibili egunkarietaz, gatazkataz eta antzeko formekin okerrak baitira euskaraz. Zertaz kasua egiteko ez markaz baliatuko gara. Horren bestez, egunkariez eta gatazkaz esango dugu. Galdetzaileekin, erakusleekin eta izen ordainekin berriz, taz erabiliko dugu. Nortaz, horietaz, edota gutaz esate baterako. Hara! Orain David Bisbalek bidali du mezua! Zeinen interesgarria? Entzun! Kerman, mesedez, adana jotzen nahi dugu zehazta. Zer dakit David Bisbalek Libiako gatazka buruz? Ezer gutxi. Ikusten, nik arrazoi, hobe da egunkari erakurtea izana. David Bisbalek ez daki ezer Libiako gatazkari buruz. Izan ere, Egiptoko auzia darama berak. David Bustamante da Libiako gatazkan jantzia dagoena. Bustamante hori da ditua. Tira, Kerman, mesedez. Libiari buruzko informazioa erabat eguneratua ematen du Twitterren. Begira. Gaddafik daraman estrategia kritikatu du. Zure Twitterroi txorakari galanta iruditzen zain, denbora gantze hutsa, besteik ez? Nik ala uste nuen lehen ere, baina orain oso ondo eramaten ez teknologia berriekin. Hauetan dago etorkizuna. Tira, entzazu nahi dezuna. Nik egunkari erakurtzen jarraituko. Bera, hemen Japoniako hondamendi nuklearrai buruzko informazio interesgarria da. Japoniako hondamendia horri buruzko azken orduko informazioa daukat nik. Eta oso fidagarria gainera. Ez dut asmatu nork eramaten duen gai hori. Euskalo, Bustamante o Bisbal ez da mitjarten? Ez ba, David Ziberak. Ikusi. Adi egon eraman-aritzarekin batzuetan neurriz kanpo erabiltzen baitugu. Hortaz, hogera, Egiptoko auziaz arduratzen da bera, teknologia berriekin oso ondo konpontzen naiz eta halakoak esatea. Egiptoko auzia eramaten du berak, teknologia berriekin oso ondo eramaten naiz, eta tankera horretakoak aldiz, baztertu egingo ditugu. Kerman? Bai, orentxe, bezu bat idazten ari, nahi? Ikusten ez bai, aurkenik ere Twitterrean kontu bat zabaldu beharko ez zuerekin hitzein alizateko. Ez da ideia txarra, baina biltzait ez azkar, dagoeneko jarraitzaile pila daukateta. Bai, eta zertaz idazten dezuzu, politikaz, ekonomiaz? Ez ba, esan dizut lehen ere, gai horietaz dese pertsona batzuk arduratzen dira. Ni ez gai horietan aditua. Eta, zein da zure espezialidadea? Menderatzen ditudan gai ez hitz egiten dut, nik. Izan ere, Twitterren ez dugu bakarrik politiko ez, istilu ez, hondamendi ez hitz egiten. Baditugu gai harinagoak ere. Ze ondo, den neti daukaztu zuen Twitter hortan. Bai, mundiala da. Esan bezala, nire ez nintzen ondo konpontzen teknologia berriekin. Baina orain zale amorratua naiz. Ikusten ez bai. Bueno, basagi zure lagun virtualekin izketan, nien azu ezertako bekar. Okertzaude, Ziber, zu oso beharrezkoa zara? Ni zertako? Zuntartari naizelako nire Twitteran. Aholkoa eskatu diet baitasuna hitz egiten duten adituei. Nik ez esan dezu, karrina. Zuri musu eman edo ez jakin nahi nuen. Kerman, mesedez, bai mundu osoa gutaz izketan aitukoa. Mundu osoa ere ez, baina nire 10.000 jarraitzaileak bai. Zer diot? Karri honen, nola borratzen da? Musio emateko esaten didate! Aupa! Kerman! Tuiteatzen ibili zaigu gaurko saioan gure Kerman celebrea. Lehen zatian, esan dizuegunez, zertaz kasua egiteko ez markaz baliatzen gara. Hortaz, politiko ez, maitasunaz eta halako formak izango dira egokiak. Politikoetaz, maitasunetaz eta tankerakoak aldiz txartzat emango ditugu. Gogoan izan berriz, galdetzaile, erakusle eta izen ordainekin taz erabiliko dugula. Esate baterako, nortaz, horietaz edota zutaz.
Bestalde, batzuetan eraman aditza gehiagitxo errepikatzen dugula ikusi dugu. Horren bestez, hobeda, gai horretaz beste pertsona bat arduratzen da, edota teknologia berriekin ondo konpontzen naiz esatea. Gai hori beste pertsona batek eramaten du, teknologia berriekin ondo eramaten naiz eta tankerakoak aldiz baztertu egingo ditugu. Hauxe gaurko saioa lagunok, zuek betikoa, honekin edo harekin, baina egin. Ongi gelditu da, argi. Beno, animaliez, zuaitzez. Aitzez. Zuaitzez. Arbolez. Zuaitzez, bai. Bai? Horretaz. Gutaz. Ekonomiaz. Maitasunaz. Bidaiez. Nortaz. Hauetaz. Horietaz. Horietaz eta etxeaz. Ja? Ja, zer. Zait animaliez hitz egitea. Oso ongi, ados? A ber, itxin behar dugu minutu bat. Esaldia pentsatzeko eta gero beste entzuteko. Bestela ez badiegu entzuten? Bai? Venga, minutu bate. Zuen esaldia pentsatzeko. Dena, errepikatuko duzu, Julio? Asko gustatzen zait animaliez hitz egitea. Xavier? Zuaitzez mundurik adituenak japoniarrak dira. Barkatu? Zuaitzez mundurik adituenak... Mundurik? Mundurik. Mundu? Mundua, mundurik. Mundurik adituenak japoniarrak dira. Munduan adituenak. Munduan? Munduan, zuaitzez, adituenak japoniarrak dira. Bai? Carlos? Mikelek egun osoa dago hizketan berri horretaz. Bai. Normalean, Xabierrek igandetan gutaz oroitzen da. Errepikatu mesedez? Normalean, Xabierrek igandetan gutaz oroitzen da. Nor oroitzen da? Xabierrek. Xavier. Oroitu ez da intransi. Oroitzen da. Da. Xavier, oroitzen da gutaz. Igandero, bai? Normalean, bai. Joseba? Kimikaz ez zai bat ere gustatzen hitz egitea. Nahiago dut ekonomiaz hitz egin. Oso ongi. Nire maitasunez hitz egingo dizuet. Maitasunez plurala? Bai. Oso ongi. Don Juan? Ez. Don Jesus. Jende asko ezagutzen da bidaiez. Ez, bidaietan. Jende asko ezagutzen aldugu bidaietan. Ez. Bidaiei, aldatu eta jarri bidaiei buruz. Egin ezazu bidaiei buruz horrekin esaldi. Oporrak eta gero hitz egiten dugu bidaiez. Bidaiei buruz, bidaieiz, hori da, bidaiez. Bai? Orduan bidaietan. Edo non
bidaietan ezagutzen Ez da dugu. zertaz orduan. Ez. Hori ez da. Bidaiaz, edo egin genuen bidaiez ezagutzen dut. Baina zure esaldian ez da egokia bidaiez. Horrela da. Alfonso? Nortaz nahi duzu nik hitz egitea edo kuskusatzea. Kuskuseatzea. Kuskuseatzea. Eta gero azaltzea. Bale. Esango dizut gero, Bale. Ramon? Irakasle hauetaz hitz egiten ari gara, hauetatik bat aukeratzeko. Bai, ongi. Beste bat, Luis? Zurekin gauza horietaz ez mintzatzea nahiago dut. Adibidez, politikaz, religioaz, eta bar. Ez eztabaidatzeko. Oso ongi. Eta Juana? Gaur egunkariar Uharten erretako etxez idazten dute. Etxeaz? Etxeaz. Errepikatu esaldia? Gaur egunkariar Uharten erretako etxeaz idazten dute. Eta gaurkoan bertsozale elkartera etorri gara onera Iruñeko auzo batera. Hementxe dugu bertsozale elkarteko kide bat, Lorea Arburua, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta mila esker onera egin diguzuen gonbitagatik, tortzarena. Oso arito polita daukazu hemen, ez? Bai, berez hau ez da gure aretoa, Eusko Kultur mintegia da, eta bertan kolektibo diferentea gaude, ez? Tartean gu, Dantzarien Biltzarra, UEU, Eusko Kultur mintegia bera, edo fundazioa bai. Eta, areto hau justu denek erabiltzen dugun gunea da, ez? Edo bilera handiak egiteko, edo tailerrak baldin badaude, ikastaroak, eta antzeko gauzetarako erabiltzen dugu tailerran, oso aproposa da. Beraz, ikusten da, hemengo txokonetan euskera duzuela amankomunean duzuen zer, ez? Bai, guk behintzat, guk egiten ditugun eskaintza eta egiten ditugun jarduerei begira, bai, eta hemen gauden kolektibo gehienak edo denek, uste dut gehien txuenean euskaraz egiten dugula eta euskaraz eskaintzen ditugula ere jarduera desberdinak eta barrez, eta gure bilerak ere uste dut iaia osotasunean euskaraz egiten direla, beraz, bai, hemen gehiena euskaraz edo ia dena, bai. Oso ondo ikusten da, beraz, oso realitate desberdinak kontatu dizkigute elkarrizketa hauetan, batzuek ez dute ia ez da aukerarik izan euskara erabiltzeko bere lanbidean, hemen guztiz kontrakoa, ez? Agian gaztelera erabiltza batzuetan komplikatuagoa. Bai. Gure kasuan, bertsozale elkartea garen enean, euskara da gure hizkuntza tresna bai edo bai. Ez dugu lertzen bertsozale elkartea euskarari gabe noski. Gure artean den euskaraz egiten dugu, gero, hainbat harreman instituzionalekin adibidez, edo gerta liteke zenbait gurasoekin, edo zenbait aldi puntualetan gazteleraz egin beharra, edo idatzi beharra, edo bai, eta egiarran nabaritzen da, ze azkenean pasatzaitugu gutxienez, eguneko 8 ordu euskaraz, edo euskaraz harremantzen gara, edo euskaraz lan egiten dugu, eta nik batez ere nabaritzen dut gero hitz teknikoi begira, edo bertso gintzan, hainbat, hiztegia igual, bada ohikoa, baina gero bada ohikoa ez den zerbait, ez? Ohikoa ez diren hitzak eta errateko moldeak, eta hori gero gaztelerara pasatu behar denean, edo, kostatzen da, bai, kostatzen da, baina, hori da gure realitatea, eta ere ikasten da, eta egiten da, eta arazori da. Oso zortedunak, ez? Zortea, bai, ez dakit zortea den, ez? Bai, euskarazko elkarte kultural bat gara, eta gure tresna da euskera, eta gainera saiatzen gara hori ongi zaintzen, eta bertsoaren bitartez ere, nola ala euskara zabaltzen, eta bai, eta zortea edo, ala beharko luke, ez? Gero, batzutan kosta egiten da. Ez dakit, segun eta ikuspuntua, ez? Zortea da, edo... Bai, hori bakaitzaren arabera. Elkarrizketa guzti hau eta normalean hasieran pixka bat kontatzen dugu testu ingurua, zergatik gauden leku honetan, nork gonbidatu gaituen leku honetara, konta eguzu, betidanik elkarrizketak egiten ditugu zurekin bertsozale elkarteko kidea zarelako, baina konta eguzu pixka bat.
Noiz ikasi zenuen euskara, nun, norekin, zure ama hizkuntza aldeen ala ez, batzuetan egia esan batzuek engainatu naute. Bai. Bai, esan diate, egin euskaldun zarrak ez direla, ez dugu oraindikan ere zehaztu noiz uzten duzun euskaldun berri izateari, baina, batzuetan jende askori ez zaio nolaz ere antzemat. Bai, nire kasuan, ni euskaldun zaharra naiz, nire ama hizkuntza da, nire familia guztia euskalduna da, bai amaren partekoa, aitaren partekoa, nire etxean beti egin dute euskeraz, nire hizkuntza da, bete-betean, Elizondokoa naiz, baztan ikastolan ikasi nuen, orduan etxean euskaraz, eskolan euskeraz, lagun artea ere erabat euskalduna izan dut. Nik gaur eguneko errealitatea gazten artean ez dakit baztanen, justu ere nolakoa den, baina gure garaian behintzat dena euskeraz egiten duen. Hor eskolaz kanpoko jardueretan agian, zenbait kasutan edo irakasleak ez zekien eta orduan ere gazteleraz egiten ginen, baina harreman guztiak eta euskeraz. Orduan ni naiz euskalduna eta gainera gaur egun erraten aldut ere dena, familian, lagun artean eta lanean ere euskaraz egiteko aukera dutela eta ia eguneko euskaraz bizi naiz. Beraz, zuri egin beharko nizukean galdera izan beharko litzateke noiz ikasi zenuen gazteleraz. Gazteleraz ere ohartu gabe, eskolan eta azkenean ditugun kanpo estimuloen gehiengoa erdal komunitatearena da, gure kasuan gaztelerazkoa, orduan hartu bere ikasi nuen, noski, eta elebiduna naiz osoki, hori bai. Pentsatzen, askotan ere komentatu digute, aurre egun agian gurasoak direnek eta umeak dituztenek, aipatzen dute, geroz eta ume gehiago bazela eskolara, lehenengo hizkuntza euskera izan da, lehenago adibidez hori Iruñerrian iaia pentsa ezina zen, ia gehienak bardaldunak ziren eta euskaldun elebakarrak zirenak pixka eta arraro, ez? Bai, hemengo errealitatea... Zure kasuan ezakit hori ala izanen zen baztanen. Nire kasua zen hori, nire kasua eta nire inguruko kasua zen, igual gaur egun hemen pixka bat gehiago ematen ari den hori, ez? Elebakarrak inela, euskerazko elebakarrak. Eta, zeuden ere lagunen artean ere bada, jendea, gurasoek euskaraz ez zekitena, baina ezakite, arazori gabe eta inkluso anai arreben artean eta harremandu izan dire beti euskaraz. Ez eta etxean gurasoak erdaldunak izan. Hori izan da nire realitatea, noski. Noski baiet. Bantego, zu behin ikastola bukatu eta gero, zen norabiderantz joan zinen? Unibertsitatera eta nire kasuan Bilbon ikasi nuen, publizitateko karrera egin nuen, euskeraz. Beraz, han ere oroar klasekidekin euskeraz egiten nuen. Egia da hor, realidade diferenteak elkartzen direla eta, ez dakit. Zeuden zenbait ikasleagian euskaraz ikasi bai, baina erraztasun linguistiko mugatuagoekin edo ez zutenak ohikoan euskara erabiltzen eta gero hori nabaritzen zen ere klasikiden artean harremantzeko orduan, gaztelerarako joera handiagoa zuten, baina nik egiarran unibertsitatean egin nuen lan edo laguntaldetxo hori euskalduna zen eta euskaraz egiten nuen eta urte eman nituen euskaraz ikasten eta Bilbon bizitu izan nintzen, beraz euskaraz egiten nuen nire bizia ere. Haien ez da kasurik ohikoena, baina bai ala izan zen. Ikasketa prozesuari dagokionez, edukiak, irakasgaiak, irakasleak, guztiak euskaldunak izan zenituen, oztoporik izan zenuten, gero horre belaunaldi bakoitzaren arabera, errealitatea desenta aldatzen da. Bai, gure kasuan nik izan nituen irakasle guztiak euskaldunak. Eduki guztiak euskarazkoak ez ziren. Itzulpen lana ere egin behar izaten zen, zenbait ikasgaietan. Eta zenbait irakasleren euskara mailarekin bai izan genuela arazoa eta kexak jarri genituen unibertsitatean eta oso maila kaskarra zutelako. Eta ikusten zenuen irakaslea ezinean, eta amitzetan eskatzen zigun barkamena edo pixka bat gaztelerara jotzeko permisoa ere eskatzen zigun. Orduan hor ikusten zen ez dagoela behar bezala prestatua. Gaur egun
ikusentzunezko edo komunikazioko karrerak nola egongo diren prestatuak, baina, bueno, hortxe. Maila batzuk oso euskara maila ona, eta baina bertze batzuk kasuan, burrukatu da. Agian hor gabezi bat, ez? Bai, noski, bai. Osangi. Hortik gero lanera egin zenuenean salto, betianik hemen egon zara bertsozale elkartean, ala tokatu zaizu beste leku batzuetan ere aritzea. Bai, lan gehiago izan ditut, ikasle nintzen garaian ere lanean aritu nahi zudan, eta bar, bueno, baztanen lan egin dudanetan, oro har euskaraz egin dut lan, bai tabernan zela edo igerilekuan ere ibili naiz lanean, eta lankideak euskaldunak nituen eta ingurua ere, eta orduan ia gehiengoan euskaraz egin dut. Karrera bukatu nuenean egia da, gero praktika batzuk egin nituela, eta urtebetez komertzial gisa aritu nintzen, eta komertzial lanetan gazteleraz, eta ia guztia gazteleraz egiten nuen, bai. Hor bai nabaritu nuela aldaketa, eta ingurua ere etzen nahi euskalduna, baina urtebeteko ez dakit ziklo bat izan zen, eta gero ja bertsozale elkartean sartu nintzen, eta ordutik hemen nabil, ia 9 urte dira. Publizitate ikasi zenuen, hor, egia esan diru asko mugitzen duen mundu bat da, ikusten duzu, ez dakit, egokitu dela euskara, edo publizitatea egokitu dela pixkat euskara mundura, egia esan beste pertsona batzuekin ere hitz egin dugu, zure ikasketa berdina dituztenak, eta aipatzen zeguten ez, beti itzulpenera jotzen dela, ez dela jatorrizko hizkuntza gehiengoan hori da gertatzen dena. Pentsatzen da gazteleraz, gure kasuan gazteleraz, eta euskarazko iragarkiak itzulpenaren bitartez egiten dira, eta justu egin beharrez den gauzetako bat, ez? Hizkuntza bakoitzak bere azaltzeko modua duelako, eta nabaritzen da, hontzan ez dela naturala, mezuak galtzen du indarra, publizitatean ikaragarrizko indarra du, hori mezuan nola ematen den, eta bar. Orduan galtzen du bere funtsa ere, iragarki haunitzen kasuan, eta inkluso ematen itzulpena izan da, zenbaiten kasuan ematen digu mina ez, belarrian, eta galtzen du komunikatzeko indarra, eta inkluso kontrako efektuare egin dezake ez, ematen du atzeraka edo, sentsazioa zabritzen ona izate, beraz, alde horretatik, oso atzeratua dagoela uste dut bai. Hitz teknikoei eta dagokionez adibidez karreran, ez, ikasi zenuenean, hor, ikasketa bakoitzan badirela hitz tekniko batzuk, eta hor, nola moldatzen zineten? Ez naiz gehiegi oroitzen egierran, ez? Ni gero publizitatean ez naiz egon lanean, baina ingelesezko hitzak zeuden tartean, gaztelerazkoak, eta bat euskeraz, baina, ez zen nola... Igual gehiago ingelerara jotzeko joera bada, ez? Orokorrean. Beraz, itzulpenean lan asko ez, egin zenuten, horretatik. Nik haunitzen erraten nuen, ari naiz bi karrera batean egiten, publizitatea eta itzulpen gintza, baina, Beraz, orain bertsolaritza munduan hasi zinenetik pentsatzen dut horrek sekulako aberastasuna, ez emanen zizula hizkuntza aldetik, ez bakarrik erabilerari dagokionez, ez, ehuneko lana euskeraz egin dezakezulako, baizik eta ekegulako bertsolaritza oso mundu aberatsa dela, ez, eta batez ere hizkuntza aldetik. Dudarik gabe, nik hor nabaritu dut denean, idazteko orduan, jendea pila bat ezagutu dut, hizkuntza ongi menperatzen duen jendea honiz dago, bertsozale elkartearen inguruan, bertsogintzaren inguruan, eta bai ohartu naiz, noski ni aldi berean ikasten aritu naizela urte guzti hauetan, eta eragin bat izan duela nigan, dudarik gabe. Bai, orduan alde horretatik eskertua, bai, eta beti da ikasketa prozesu bat, ez, dena? Baina bai lagundu dit nire lanean, eta lagundu dit noski gero nire bizitza pribatuan ere, hainbat gauzetan, ez bakarrik hizkuntzari dagokionean, baizik eta komunikatzeko formari dagokionean, eta, beratxa. Nola ikusten duzu gaur egungo euskararen egoera? Geroz eta euskara gehiago entzuten da kaleetan, nola ikusten duzu? Geroz eta gehiago entzuten da, bai, ez dakit. Ez dakit. Nik hor, bai ikusten dut, indela lana hundi azkeneko, ez dakit, 30 urtetan, gehiago, 40 urtetan,
herriak berak egin zuela lan handia, eskolen bitartez, euskalduntze, gazten euskalduntze hortan, eta helduen euskalduntze horretan ere pauso handiak eman dire, noski ezagutza handiagoa da, hori zifrak ekaten dute ez, erabilera, igual pintzekin hartzeko moduan gaude ez, eta lehenago erabilera handiagoa zuten eremuak, gaur egun igual kaskartuta daude pixka bat, bertze batzutan haien erabilera ere handitu da, eta hor mugimendu batzuk egon dire. Baina nik bai ikusten dut pixkate herriak lan handi bat egin duela, baina hemendik aurrera instituzioek hartu behar dutela nolabait ere lekukoa, ez? Hartu baino, aspaldi hartu beharko lukete, baina badela garaia hor pausoak emateko. Eta ja normalizazio baten barruan sartu nahi baldin badugu, eta nahi baldin badugu egiazki erabileran eragin, uste dut horre neurri politiko, sozial, ekonomiko eta batzuk hartu behar direla, ez? Laguntzak eskaini behar direla, eta zenbait kasutan baldintza konkretu batzuk jarri, ez? Babesteko eta bultzatzeko. Eta hor, uste dut oraindik ere gaudela urrun egoera horretatik, zoritxarrez uste dut, Beraz, pentsatzen dut ongi etorria izanen zela gobernu aldaketa, ez? Beste gobernuarekin alderatu. Bai, noski, baina lan egin behar da, nahi dut gobernu aldaketa batek ez dizu ja de facto ziurtatzen aldatuko denik, baizik eta lan egin behar da, segitu behar da eskatzen, segitu behar da reibindikatzen, eta gero gauzak egin behar dire, eta pausu txikiak ongi daude, baina momentu batean ausardia ere behar da. Zenbait gauza egiteko, eta neurri handiagokoak hartzeko, eta aktibatzeko zenbait sektore, eta bai. Dena den aktibatzeko zenbait sektore zuek oso protagonista garrantzitsuak zarete, ez? Bertsolaritzaren mundua. Bai, ez dakit, bertsolaritzaren mundua... Zirikatzeko bintzat, bai? Bai, eta bozgorailu handi bada, eta bada estenatoki bat, korra, ez? Hainbat gauzen gaineko hausnarketak egiteko eta iritzia emateko edo zenbait ideia botatzeko, ez? Alde horretatik bai noski, eta, erranduan bezala, elkarte kultural bat gara, kultura egiten dugu, herri honen kulturaren partetxo bat transmititu eta hori sustatzen dugu, baina beti ere euskaratik, ez? Eta bai da guretako, reibindikazio etengabeko bat, ez? Erabilera eta gurea bezala sentitzea eta maitatzea eta hori ere transmititzea, ez? Zuretzako ze esan nahi dauka euskarak? Nik gaina behin egin zidaten antzeko galdera bat, eta erran nik nire burua ez dut euskararik gabe ulertzen. Ni naiz osotasunean euskaraz transmititzeko eta euskaraz solasteko gain eta aukera dudan enean, ez? Noski naiz lorea ingelesez edo gazteleraz edo frantsesari baldin naiz nola ala, baina euskara niretako hori da nire parte ezin bertzeko bat. Zure izaeran parte den, ez? Nire izaera edo ni ateratzeko ezinbertzeko tresna da bai. Osa, nire ikusten duzu etorkizuna? Euskararena? Errandudan bezala lan handia egin beharko da. Egin da eta egin behar da, ez? Egin beharko da dudari gabe. Orain artekoa beti da ongi etorri eta gauden momentuan egin den lanaren gatik. Baina uste dut, lan handi egin behar dela, eta behar direla hor aktibatu zenbait alor edo instituzio eta ez bakarrik herria, ezik eta ingurune guzia, ez? Eta denek egin beharko dugula gure aletxoa gauden tokitik, noski. Ez dakit, egia esan oraintxe bertan bururatzen ari zait, baina bertsozale elkartetik zuek zarete agian Euskal Herri osoan euskaldun gehien biltzen duzuena, ez? Ekitaldi handi batean, hemendik hilabete gutxitara, ez? Euskal Herriko bertsolari txapelketan. Egia esan meritua ere baduzu horretan. Bai, baina erran duguna, ez? Bertsoaz delako ulertzen euskarari gabe. Orduan horrek derrigortzen du, entzulea ere gutxienez hori da, jakitun izatea, ez? Igual erabileran, badago hainbat euskaldun berri ere, bertsoa
bertsogintzan murgiltzen direnak edo hasten direnak ez, bertsogintzara hurbiltzen, hori badelako modu bat euskaraz trebatzen ere segitzeko. Eta orduan, gure entzulearen ehuneko ehunak behintzat euskaraz jakin behar du, ez? Edo ulertu behar du behintzat. Orduan, bai, hemendik gutxira beken 14.000 bat entzule elkartuko dira eta denak euskararen bueltan noski, bai. Gainera hor, ia derrigorrez ez korrikan, askoz ere jende gehiagok parte hartzen du, baina ez du bereziki euskeraz egitea eskatzen ez horrek. Oso ongi Lorea, bat zizugu ja denbora gehiago kenduko, lanpetuta biliko zara, beraz, mila esker, ongi izan eta nahi duzun arte. Zerki, izan. Eskerrik asko Zubiarte saio honetan eskaini guztuen arretagatik, ongi izan, arratsalde ona pasa eta beste bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.